txaterra, eguneko menua beti merke-merkea. Urrezko esnitxa, ensalada mixta, kontratua irakurrita zenbat baldintza. Faltako pizza, gaueko iintza, zipaio bortitza, gizarte zikina. Itxigazu aldiz konforme, lurrazpik ostra lurtarra, musika duta dizkide bakartzat, baina tira, ez egin korrika, gezurtiak harina rapatzen baitira. Malkoak noiz bai diru balira, postu egingo nuke partidan, poltsikoan urrezko zapiak, aurpegian egar eta irriak, salmentan ditut nahi dituzun zuziriak. Zuzirikatzen beti galdu egiten zaitu gramo erdik, hostigeriek entzuteaz geratu naiz beterik. Ez duzu maite diru azten besterik, ez dago ezer betetzen zaituenik. Bizitzaren teknikari soinu guztiak reparatuz, itxasoko itxasargi ontsi guztiak gidatuz, gaueko isiltasunaren maitale, zure ametxetako deabru, izar guztien arrantxale, infernuko aingeru. Iluna da bita, como la nostra bita, aldizkargia da jatxiza, aldizkastira hain bortitzak poliziak. Aurrean daukazu asuntonen mamia, gu beti real, adizkide maitea, nik daukadan guztia da zurea, hemen duzu zure etxea, lasaitasuna ongizatea, bakea egon lasai, ez dut espero alderantziz berdina izatea. Gazteu beti gauzela parandan, nastuten ginebra eta fanta, nastuten oraia eta beharra, bomban patxarana, guazen erdibana. Gazteu beti gauzela iraultzan, nastuten ardauta Coca-Cola, nastuten zenbakiak ta goma, odola gure droga eta ostean futbola. Atención, se están golpeando sobre Maradona y hay un enzarzamiento general, ahí lo ven ustedes, de Maradona con varios jugadores de la Athletic de Bilbao. Y atención, porque, señores, ha terminado esto, este reparto de golpes de